Lagunok ongi etorri Lasto Txapelen kanalera, ongi etorri FIFA 21 denbora askoren ostean. Eta gaur joango gara partida askar bat. Jokatzera baina ez izango partida normal bat. Izatera izaten joango partida askar batera. Eta hau kargartzen den bitartea, hemen jokatuko dugu. Eta jokatuko dugu futbol volta. Erregela alternatibo egin. Eta erregelari gabe futbol sala bailiran moduan. Edo futbol samba. Kaso honetan jokatuko dugu emakumezkoen selekzioarekin. Hartuko dugu gure Holanda maitea. Eta etxaila izango da Ingalaterra. Batzuetan badakizue apur bat rolloa doala eta bar. Jokatuko dugu Erroman, zelaia asko gustatzen zaidalako, apur bat Roland Garros delako. Orduan, talde aldatuko dugu. Formazio aldatuko dugu. Formazio esan dut, jatuko dugu diamante moduan. Orduan martes jarriko dugu Egal batetik, Van den Donk bestetik, Deker aldatuko dugu eta hor jarriko dugu Miedema. Topatzen dudan. Miedema hori da. Eta atzean defentsa moduan jarriko dugu Jansen. Eta tezaina Van Benendal. Eta honekin joango gara partidatzoa jokatzera Ingalaterraren kontra. Eta gure amaikakoa, atezaina Van Benendal, defentsa Jansen, erdilaria Van den Donk, eta erasoan Lieke Martens eta Vivian Miedema. Eta Ingalaterran, atezaina Telford, defentsan Houghton eta Greenwood, eta erasoan England eta White. Beraz, gongo partida jokatzera. Erroman. Nik deitzen dudan moduan futbol samba. Futbol samba Erroman. Squadre che prendono posto sul terreno di gioco, facciamogli sentire il calore del pubblico romano, forza! Jokatzeko beste erabat da apur bat bereziagoa. Herberak Ingalaterra, ez Holanda, Herberak. Ez gara Si comincia! garrantzitsua, baloia denbora guztian mugitzea. Si la sputerà! Eta aukera dugunean tiro egin. Girare bene la palla, si resta in parità, grande merito del portiere! Conclusione bloccata! Defensa, jarri defensa posizioan. Bene qui il portiere! Eta zein un bat izatere garrantzitsua da. Roma, ci siete? In alto Van den Donk, Garrik, atzera pasoa, erromatea dago. Atze geratu egin dugu. Atzera, Van den Donk, kanpo. Normalean, futbol volta izan ohi da gol kopuru batzuk sartu arte. Gol kopuru esartzen dituena, edo denbora batean gol gehien sartzen dituenak. Gehienez 5 gol sartu arte irabazi ohi du. Hemen 5 gol baino gehiago sartzeko hori badago. Situazione da sfruttare. Izango horrekin lortuko dugun. Si svelta il gol del -1. Donk,
erason bat defentsan batean azten da. Provano a venire avanti. Tranquilla qui, ma su alla palla. Jansen. Vale, ez nuen Jansen hori na, baina beno. Ikutu, eta jarri. Tiro egin, eta hola. Primo gol della partita. Lieke Marten. Si riparte. Lurrezko area mitiko horietako bat. Puntano al pareggio. Egongo litzateke ondo egotea aukera joatzeko selekzioekin eta txapelketa modu honetan. Chi la spunterà? Bigarrenean Hanno segnato! bai da nuen Jansen. Zen erratu egin. Dominic Jansen. Gioco che riprende il risultato di 2-0 adesso. Dom lagunentzat. Berak etortze Urbila. Provano a rientrare in partita. Contrasto efficace. 30 secondi all'intervallo. Vediamo come lo sfrutta. Dira, Balori ez nuen egin nahi, baina baina. Si salva senza problemi qui. 5, 4, 3. Risultato che torna in Eta discussione. defentsan lehen usteka hori. Eta gola. Distanza minima tra le due Dieta bat lehenengo zatia. Eta gozat. Senza la ripresa tutta da vivere. Golak behi, tiroak berdin, gu bitzer ditu gaurak bat, hiru zutain artean guk 6 bota ditugu eurak. Hiru posesioa gurea da gutxigatik, sarrerak bat, ondak 0, kornerrak berdina, prezizioa paset tiroetan guk asko ere hobeagoa eta pasetan eurak. Jarraituko dugu bigarren zatiarekin eta talde berdinarekin. Riprende a giocare. Non hanno fretta. Eta aldenean batirekin korner. Tiro eta tiro. Gol. Palla che supera la linea e gol! Bandendon, hor, bolta herri eman, kontrolatu, hortik eta barrura. Tiro eta bat. Si riparte sul risultato di 3-1. Devono riacquistare fiducia, cercano il gol. Incredibile qui il portiere. Ingalaterrak izango du. Guretzat hori mesedegarria da. Miedema sortu du gola. La riaprono. Sekulako gol, hemen ez nintzaren. Si torna a Despistatu giocare. bestela gola jartzen eskizuten nahikoak bat. Batu eta tiro egin. La blocca. Baloia horrezkatu.
Eraso ez da oso izan, baina beno. Mantendu defentsa. Oh, guardatevi il replay di questa parata! Momentzat interesgarregoak dira partidak motzagoak dira. Eta hemen golak jartzeko gaitasuna garrantzitsua da. No, non ci siamo! Sul volume, Roma! Futbol, txam. Cercano il gol del Bari! 60 secondi al fischio finale! Situazione da sfruttare! Devono ringraziare il portiere se possono sperare ancora della rimonta! Vale, mantendu. Olè! Non male! Vale. Difese stanchine, oggi siamo 4 a 2! Laugarren hartu du. Lieke Martens berriro. Aurreratu da. Eta hori baliatuta, gole. Si torna a giocare! Cercano di portarsi almeno uno per riaprirla nel finale. Vale. Dieci, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Scala il sipario sul Lau eta bi. Eta ikusi du horri estadistika. Interesgarria da. Errepikapena egongo dira. Vale, lau eta bi. Irabazleak. Valorazioa, Lieke Martens 7,6. Miedema 6,3, Van den Donk 6,2, Dominik Jansen 6,9 eta 4,6 golak Lieke Martensek 2, Jansenek bat eta Van den Donk bat. Asistentziak Mertensek bat, Miedemak bat, Van den Donek bat. Jaurtiketak atera, Miedemak 6,5, Van den Donek 2,3, Martensek 4,4 eta Jansenek 2,4. Paseetan, nahiko fin ibili gara. Erregateetan guztiak egin ditugu ondo, 0 zentro, sarreetan ez gara ondo ibili eta benden bal 8 geldiketa egin ditu. Eta Ingalaterrak valorazio hoberena Bethany England 7,8rekin, Ellen Whitek 6,1, Alex Greenwoodek 6,6, Houghton 6 eta Telford 6. Golak Bethany Englandek 2, asistentzak Greenwoodek 2, jaurtiketetan onena Houghton 2,2, Bethany Englandek 2,5, Ellen White batetik 2, 2,1 eta Greenwooden 4,1. Paseak berdintxe dira, erregateetan gu hobeto egon garez asko gehiago, eta geldiketak 8. Lagunok, hau izan da dena, espero dut gustoko izan zaizuela eta hurrengoan gehiago, agur.